Eskerrik asko kirolari txartelaren aurkezpenera etortzeagatik. Udazkenean iragarri genuen kirolari txartela sortzera gindoazela, urtero berritzen diren ordenantza fiskaletan sartu baikenuen. Udalak bere zerbitzuak erabiltzeagatik prezio publikoak arautzen ditu ordenantza fiskaletan, eta kirolari txartela eskaini ahal izateko beharrezkoa zen prezio publiko gisa definitzea ordenantza fiskaletan. Kirolari txartela sortu genuen arazo historiko bati konponbidea emateko asmoz. Gure araudiaren arabera, edozein kirol instalazio erabili ahal izateko beharrezkoa da kiroldegiko abonatua izatea edota bestela alokairua ordaintzea. Araudi hori neurri batean ez da betetzen eta auzia konpondu nahi genuen. Kirolari txartela eskuratzen duenak eskubidea izango du parte hartzen duen elkarteko edo klubeko egutegi eta ordutegietan dagozkion kirol instalazioak erabiltzeko. Baina ezingo ditu bestelako instalazioak erabili. Adibidez, judo egiten duenak ezingo du gimnasioa erabili. Abonu arruntaren 60%ko prezioa izango du kirolari txartel honek. Kirolari txartela edo abonua eskatzeko epea urtero izango da uztailaren 1tik 20ra. Abonu arrunta urte guztikoa edo hilabetekakoa izan daitekeen bezala, hau urte guztirako soilik eskuratu ahalko da. Eta izan ere, abonuan iraupena elkarteen ohiko denboraldira egokitu dugu, hau da, indarraldia izango da abuztuaren 1tik hurrengo urteko uztailaren 31ra. Eta kirolari txartelaren erabiltzaile izan daitezke bai Usurbilgo kirol elkarte batean dabiltzanak, adibidez eskubaloia, futbola, pelota eta abar. Eskola kirolean izena emanda dauden haurrak, bai zirimaran, bai multikirolean, bai zirimara familian, elkartetako kirol eskoletan, edo kirol instalazioak erabiltzen dituzten, baina kirol erakundeetakoak ez diren, partaideak edo antzeko bestelako elkarte zein erakundeetako kideak. Elkartetako eta edo klubetako bestelako erabiltzaileak, bai entrenatzaile, guraso, zuzendaritza eta abar, ez dute abonatu beharko instalazioetara sartu ahal izateko, beti ere ez badute kirol erabilerarik egiten, adibidez entrenatu, dutxatu eta abar.